Bueno, hemen dukagu beste ariketa tipiko bat. Kasuetan emoten digute bi zuzenen ekuazioak baten koefiziente bat ba, parametro bat izan da, letra bat izan da kasuetan K, vale? Hemen. Eta eskatzen digute kalkulatzea K zuzen bi hauek edo paraleloak izateko, edo perpendikularrak izateko, edo nahi dutena, bale? Kasutan perpendikularrak izateko. Bueno, perpendikularrak izateko baldintza, malden arteko harremana dauda. Erraren malda, izan behar da, minus bat zati, erre primaren malda. Bale? Orduan, zer egin behar dugu? Ba, malda bia kalkulatu. Erren kasuan, malda, ba, hengo duguna izango da, bakanduka, iparkatu. Beraz izango da, minus bost x gehi amaika, beraz, i izango da, minus bost x gehi amaika, satika. Hau da, malda, izango da, minus bost, satika. Vale. Eta erre priman, hengo dugu, ba, iru ekiz gehi bi berdin sortzi i, beraz, parkatu, iru ekiz gehi bi zati sortzi berdin i. Hau da, honen malda izango da iru sortziren. Kar, bi hauen artean, bete behar da, harreman hau. Horren plantatuko dugu. Dai? Minus bost zatika izan behar da bestearen malda buelta emonda ikur aldatuta. Minus sortzi eren. Tamen k bakandu. Ba izango da. Minus amabos berdin minus sortzi k. Hau da. K izan behar da amabos sortziren. Minus minus plus plus. Bai? Hau da, eskatzen digutenak kalkulatzeko, erabili behar dugu, ba, perpendikularrak direnean betetzen dan baldintza, maldakin. Baldakin.